instante la pasión no consumada y una cama culposa y recatada nos devuelve esta historia latente. Nos devuelve esta historia latente. Nos devuelve esta historia latente. Guardamos una espina en las entrañas y enterramos un cordón umbilical que mi tierra con cariño maternal acunó, porque la sangre no engaña y al calor de las raíces sigue latiendo entre raíces que ando removiendo. Y se hizo materia la piel transparente y se hicieron carne mis líneas de fuego y tembló la tierra con vísceras y espinas y silencios y tembló la tierra manoseando mis cimientos. Gure hurrengo gonbidatuak dio kantautorea dela, ala idatzita dagoelako bere zeluletan. Bere izena hartu ondo gogoan, Iratxe Mugire. Eta entzuten ari garen abestenen bitartez, La piel transparente honekin bere bigarren diskoa aurkeztu digu. Que fuimos niños sabios, luz en la noche de nuestros niños, niños sabios. Y me dices que suena convincente lo que después no te atreves a vivir. Animalito tembloroso empieza a huir. No hay perdón para quien no ama de frente. No hay perdón para quien no ama de frente. No hay perdón para quien no ama de frente. La piel transparente da kantuaren izenburua eta Amaia Artetxe diskoak ere izenburu berbera du, ezta? La piel transparente, ezta? Holanda, eskuartean daukagun diskoaren izenburua ere, La piel transparente da. Iratxe Mugire da abeslaria, kantautorea esan dugu, Barakaldokoa, eta hau bere bigarren lana da. Berak sortutako 10 kantuz eta bonus track batekin osatutako diskoa da, eskuartean daukaguna, musikariaren bigarren diskoa esan da bezala. Musikaren ondoan bizitako eta lan egindako guztiaren usta eta etortze ardenaren hasia dela irakurri diogu bere web atarian. Behin diskoa kalean, orain gaztelaniaz, euskaraz eta baita galegoz ere idatzetako kantuak aurkezteko lanetan ari da zuzenekoen bidez apuntatu, larunbat honetan Eibarko Beleko tabernan arituko da, urrengo astean etorriko da Ugao, ondoren Zaldibar, Mungia, Areatza, Amurrio eta baita Barakaldoko Antzokia ere. Eta gaur Manu, Faktorian dugu. Faktorian. Este momento largamente deseado y si la vida trae lo nuestro a nuestros labios para besarlo y no lo besamos, dime qué es este amor. Iratxe Mugire, Iratxe, hola, egunon. Kaixo, egunon, Manu. Ongi etorri Euskal Irratia, Iratxe. Ni esker, ze polita kontatzen duzuen, eh? Bueno, Zuek kontatuta askoz politago baina, dirudi. zera, lehen gaia ere oso ona da, zure kantak oso polita dira, Mi esker. La piel transparente. Bueno, abenduan atera zen zure bigarrengo diskoa, beraz, bueno, jaio berria da, oso denbora gutxi du, ezta? Bai, jaio berritxoa da. Justo azaroan bukaeran atera zen, baina bai Durangora eroateko, justo. Azaro Vale. bukaeran, abendua zikeran justo, bai. Ze kontatzen duzu La piel transparenten? Dena oso gardena eta oso garbia da? Bai, nik uste baietz. Nere kantu irakasle batek esaten zuen abeslariek garela apur bat exhibizionistak esaten zuen momentu hortan, eta berak esan nahi zuena da, bihotza irekitzen dugula, ez? Kantatzerako momentuan. Eta nik uste irekitzen dudala idazten hasten naizenetik, beti esaten dute idazten dudana egia dala, momentu hortan bizitzen ari naizena dala, eta eskerrak metaforak eta olako trikimailuak ditugula bestela dana jakingo zan. Hori da. Gero inork ez duelako ulertzen justu segertatzen zitzaizun, baina nik egia kontatu dut. Zurea bakarrik kontatzen duzu edo ingurukoena ere, bai, pitin bat edo? Ingurukoena kontatzen dudanean, nik uste neregandik
pasata izaten danean, ez? Adibidez, beste norbaiten beste injustizia bat, edo lako zerbait ikusten duzun nik hori islatu alizateko, askotan lehenengo pertsonan idazten dudala, ez? Zelan sentituko nintzen ni egoera hortan eta jartzen az egoera hortan. Orduan beti pasatzen dut nigandik metabolismo hori egin behar dut. Askotan erabiltzen dut metabolismo hitza, baina oso egia baita iruditzen zait. Holan idazten dut. Eta hemen diskoan ikusten dugu gainera, triptiko moduan datorren diskoa dela, ezta? 3 ataletan irekitzen da, eta barruan argazki ilustrazio zoragarri batek ematen dugu ongietorria. Tximeleta baten sorkuntza prozesua ikusten dugu hemen, Iratzi, honek zer esan nahi du? Hori da, tximeleta krisalidatik ataratzea, ilustrazioak Unai Zokorenak dira, oso ona dela berean. Eta, alde batetik la piel transparente, hori dela krisalida, ez? Gardena, eta nondik ataratzen dan, barriro beste bizi berri batera, ez? Eta gainera baita tximeleta kultura askotan oso metafora potentia da. Eta, nik sinesten dut gure bizitzan zehar, bizi asko bizitzen ditugula, ez? Askotan hil eta jaio egiten garela. Eta nigan hori baita oso indartsua da, nire bizitzan. Eta, baita nitaz hitz egiten duela nitaz, eta gu guztiotaz, ez? Bai. Guztiok bizitzen dugu hori. Eta tena zuk egina, abesti guztiak zuk sortu dituzu, bai musikak, bai letrak, Iratxe dena zuk. Taldekideak ere bai dituzu ondoan, baina... Bai, abestiak nireak dira, gero hasi nintzen, disko honetan, lanean hasi nintzen 2013an, eta orduan elkartu nintzen Pedro de la Osa gitarra joleakin, Pedro Datore Gris Perlatik, Parabellum, MDH Bulldozer, Dana Rock, eta... Haze aldaketa beretzat, Haze aldaketa, bai, sartu zen proiektu desberdin honetara, eta orduan hasi ginen elkarrekin konponketak egiten. Orduan ere abestiak eginda zeuden, nire abotsa da gitarrarako, eta seginen bigarren gitarra hori prestatzen. Eta bai, hori izan da apur bate prozesu hori. Grabatu arte. Gero 2016 hasik eran, urtarrilean hasi gara grabatzen, justo aurrek urtean, eta ia 2016 osoa eman dugu Euridia Estudioetan, Ibon Larruzearekin, boluetan, eta hori izan da... Prozesua, ez da? Bai. Bai, esan dugu, La piel transparente izeneko lan honetan, baituzula gaztelaniaz abestiak, galegoz, eta euskaraz ere bai, adibidez, jaka berde honen barruan. Etxe handi bat amata zuretzako bakarrik, lorategi handi bat Mariaz beteta, amak nahiago du hori, jakitea baino berrizte saiatu zarela, zubitik ibaira egan egiten, edo zainak mozten eskulanak egiteko kuterrarekin. Etxe handi bat nozbaiten nahi nuke ezagutu, lorategi handi bat zutzat paradisu, ez jakiteak zapuzten badu ilusioa, egin dezan arren salbuespena, ordainduko diot nere haragiz, izango nazeman galduetan galduena, nere mutildiki hau ez da nirea, baina jaka berde honen barruan bizi da, da hori ez du beste inor konpartitzen, nere mutiltiki hau ez da nirea. Madril estu da, kanpai dendatik begiratuta,
lekua egin daiogun, estuago besarkatuta, fresku gota lasuago geundeke bakero barik, baina badaz badan edo zu, edo ni. Hau galtzea hau ekilibrioa, hau galtzea hau konplizidadea, puzle baten bi pieza pareko, lotu baino lehen beldurtzea. Madril estura, kanpaitandatik begiratuta, lekua egin daiogun, estuago besarkatuta, zeren ere mutil tiki hau ez da nirea, baina jaka berde honen barruan bizi da, hori ez du beste inor konpartitzen, zeren ere mutil tiki hau ez da nirea. Etxe handi bat, da inoiz izan etzaren umea, gaur dago nerekin jolasten, ume jolasetan, horregatik ez da ezer gertatzen, bakeroak kendu dakoan, horregatik ez da ezer gertatzen, bakeroak kendu dakoan, horregatik ez da ezer gertatzen, bakeroak kendu dakoan, horregatik ez da ezer gertatzen, zeren ere mutil tiki hau ez da nirea. Jaka berde horren barruan bizi den mutil txikia. Iratxe Mugireren abestiak ari gara gaur ezagutzen, Iratxe Mugire, Barakaldoko kantaria eta bere ahotsa eta bere disko ari gara ezagutzen. Gaztea zara, Iratxe, baina ze, ja, 12 urterekin hasi zinen ja kantak konposatzen, 12 urterekin? 12 urterekin hasi nintzen idazten, bai. Beraz, kantak idazten, bai. Bai, jolas gixara, hasieran edo zer? Ba ez dakit, betidanik txikitatik idatzi izan dut, jaztut marrasten, baina ez dakit idatzi abestiak ere txikitan gogoratzen dut, baina, hoiek ez zijoazen inora, baina ni gogoratzen dut oso txikitan abestiak asmatzea, bai nire logelan bakarrik, eta bai lagunekin, eta gero hoiek dantza atzet ez dakiz zer. Orduan ikuste hori betidanik egon dala, eta hori izan dela nire adierazteko modu nagusia, ez? Eta lehendabiziko kontzertua zen mantzenien gurasoi, etxeko salan edo? Lehendabiziko kontzertua, kontzertua, 17 urtekin izan zen, hori nire repertorio guztiakin. Bai. Eta, salan 1000, salan 1000 txikitan, gurasoi, nahazten nun familia eta lagunak eta... Jakina, publiko honena. Familia izeko osabak usten ziren, nahazten, sartzen ziren asako, eta bai, lehenengo kontzertu 17 urtekin izan zen, justo Ines Fotla argitaratu nuenean, 2002an. Hori izan zen lehendabiziko lana, ez da? Ines Fotla. Bai, hori izan zen lehenengo kontzertua repertorio zuakin. Bai. Eta 17 urterekin orduan, repertorio bat bazen eukan, zenbat kantu osatu zenituen? Ordurako? Nik beti esaten dut, zenbat kantu doazen lan baikoitzean, nik galdu dut kontua, ez dakit zenbat abesti ditudan. Osea, bukatuta asko, bukatu gabeko beste 1000, ez dakit zenbat diren benetan, ez dakit. Nik beti esaten dut, saiena dana da abesti bat bukatzen, hasi asko erraz hasten dira. Baina ez dakit, pilo bat nik beti egiten dut, egin dudana izan da, sailkatu filtro batetik pasau, eta momentu hortan onenak iruditu zaizkidanak sartu, onenak bukatuak, eta konponduak, eta hori ez. Gero beste asko geratu dira hori errekamaran, bai dudala badaukadala gogoa ataratzeko. Karo, ze gitarra ere jotzen duzu, eta suposatzen dugu konposatu ere gitarrarekin egingo duzula. Bai, konposatu gitarrarekin egiten dut, bai.
Eta nola da zure kasuan prozesua? Lehendabizi hitza, gero musikari hitza jartzen dizkiozu? Beitu, hori askotan komentatzen dugu musikarien artean, ze badaue, ez dakit gehienak edo jende asko, badauka lehenengoz musika bat, eta gero doa letra idazten. Eta niri askotan hori eskaini izan didatenean, musika bat daukat jarriko diozu letra, niri pilo bat kostatzen zait. Zen nik esaten dudan bezala trobadorean az, eta ni aztena zerbait kontatzeko dudanean. Orduan bi aukera ditut, edo ataratzen zait aldi berean musika eta hitza, edo hitzak ditut eta gero banoa apurka musika jartzen. Edo biak aldi berean, eta gero ja musika erabaki dudala aurrerago saiatzen naz, abestian aurrerago, hitzak moldatzen, musika horretan sartzeko, baina bainik beti auki behar dut hitza. Edo biak aldi berean, edo hitzetik ikasten naiz. Batzutan hasi naiz abestiak egiten prosa batetik hasita baita. Prosa bat idatzi eta derrepente konturatzea, naiz eta jarraia idatzi kuaderno baten, konturatzea horrek metrika bat zeukala eta horrek erritmo bat zeukala, eta da hasi ez dakizen bat hitz, hainbeste beste alde batera, daukat azten hasi egituratzen bertso bezala. 11 kantu bildu dituzula Piel Transparente izeneko bigarren disko horretan, hori aurkezten ari zara, eta lehen esan dugu, badukazula zita bat, larun bat honetan Eibarko jendearekin, ezta? Eibarko Beleko tabernan arituko zara, Iratxe? Hori da, arratsaldeko 8 egongo gara. Nola dago? Kontzertuen plaza, kontzertu asko ateratzen dira, edo nola dago panorama, Iratxe? Bueno, ateratzen dira. Ateratzen dira, baina, baita bilatu behar dira. Esan dugu, Eibarren, larun bat honetan, eta gero baituzu beste hitzordu batzuk, datorren astean ja, Ugaon, eta ondoren ikusi dugu, Mungian eta Areatzan baita izango zarela, ezta? Bai, Ugaon ostean, Ugaon izango da, urrengo larun batean, 25ean, gero martxoak 3 Zaldibarren, martxoak 10 Mungian, martxoak 25 Areatzan, gero apirilak 22 Amurrion, eta maiatzak 14 Barakaldo Antzokian. Norbaitek fetxak ez badituko goan hartu, lasai, ze badukazu atari bat interneten, iratxemugire.com. Beraz, hor begiratu takitxo, ez da? Hor dago nire agenda guztia. iratxemugire.com. Hori da, eta apiriletik aurrera sartuko ditugu laster data gehiago. Manu, nik galdetu nahi nion kuriosidade bat, diskoa hemen begira nabil, polita izateaz gain, gauza asko kontatzen dituelako. Besteak beste hemen irakurri dugu dedikatoria bat a Carmen y Paco, mi sangre cordobesa. Nortzuk dira hauek? Hori dira amaren aldetiko aitit eta mama. Eta unairi eskatu nion espreski uda honetan, krisalidaren bidaia geneukan pentsatuta. Eta gero uda honetan momentu baten eskatu nion unairi ilustrazio berezi bat egiteko. Eta gertatu zana izan zen, aitite oindala urtetxo batzuk hil zan, Kordobakoa. Eta mama uda honetan hilda. Eta orduan eskatu nion egiteko ilustrazio bat, zeinetan tximeleta bat justo krisalidatik atera berri dana, eta beste bat zai zegoela, zere kultura askotan, esan bezala. Tximeleta krisalidatik ateratze hori izaten da hiltzearen eta barriro beste bizitza batera ateratzearen metafora. Orduan hori izan da, aitite eta mama gogoratzeko modua. Bai, eta familiari ez nion inori esan eta disko atara nuenean, eta guztiok ikusi zutenean, ostras, unkitu ziren guztiak. Normala. Oso ilustrazio polita. Metafora horrekin eta kantu horiekin geratuko gara, gora ezagun Iratxe, larun batean Eibarren izango zarela. Eta jendeak izango duela zure kanta, eta zure musikak zuzenean entzuteko modua. La Piel Transparente zure bigarren diskoa. Ta amaitzeko jarriko dugu Iratxe hor galegoz kantatu duzun abesti bat, Modiño izenekoa, Amodiño. Esan nahi du astiro. Astiro, Amodiño. Iratxe Mugire, munduko sorterik omen opa dizugu. Mi esker, Manu eta Maia. Izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko. Aio Iratxe Mugire hartu gogoan bere izena. Ta bere hotxa. Imos ir a Modiño aprendiendo a caminar, a saber dar o paso como afán os neniños. Imos ir a Modiño aprendiendo a caminar.
modiño como a filliños da man. Canto quero te canto, canto medo me dá. Imos ir a modiño como a filliños da man. E cando tremo sei que intuín ben que non fai falla máis proba de quen és. E cando tremo sei que estou no certo, es camiño, es peito aberto. Imos ir a modiño, só sei que o teu carón. E pasiño a pasiño por unha vez, sen pensar en mellor. Imos ir a modiño, só sei que o teu carón. Imos ir a modiño, só sei que o teu carón. Amodiño izeneko abestia astiro dela esan digu Iratxe Mugirek. Amodiño gallegoz esandako esa moldea da, Amodiño, astiro, La piel transparente izeneko Iratxe Mugireren diskoan aurkitu dugun abestia. Eta kanta honekin txei ditxiko gara, eguardiko 12:00etara. Es camiño, es peito aberto. Iratxe Mugire, kantaria.